Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Gabon lagunak, gaurkoan, niretzat behintzat, bizitzaren parte garrantzitsuenetakoa dien bi aldez, bizitzaren ezinbesteko bi osagaiz hitz egin behar dugu. Zer litzateke bizitza heriotzari gabe. Hasiera orok amaiera behar duelako, heriotza eta jaiotza eskutik helduta datoz. Hori batetik, eta gero bestetik, eta nire ustez heriotza bezain garrantzitsua, edo bizitza bezain garrantzitsua, eta inkluso bizitzari zentzu ematen diona, da umorea. Orduan heriotza eta umorea. Nire ustez. Itzein behar dugunez, nahiko heriotza, ez dakit barregarri, danitza. Bereziak, bitxiak. Bai, orotarikoak. Hori da. Ez? Bai, ez ohikoak. Hori da, bai. Eta aprobetxatuz ez, hilakoen gauaren bezperetan gaudela, hilako ez izango dugu, hilako ilustrez, ez, historiako personaia ezagunez, eta batez ere, hiltzeko modu bitxiez. Eta ingo dugu ibilbide kronologiko bat, eta gure lehengo hildakoa, eskilo da. Eskilo. Bai, beraz, Greziara jungo gera, Kristaurreko 5. mendera, 456 garren urtera zehazki, eta orduan hil baditzen eskilo. Eta eskilo zeintzen, tragedia grekoaren sortzailetzat jotzen da. Bere heriotza azaltzeko pixka bat animali buruzko dokumental batean sartuko gera. Eta jakin behar duzue, arranoek dortoka jaten dituztela. No. Baina, lehenago oskolaren oztopoa gainditu behar dute. Ez, oskola jatea nahiko zaila. Bai. Eta horretarako dortokari heltzen diote eta airean eramaten dute, eta egandoa zela askatzen dute dortoka, eta arroka baten kontra jaurtitzen dute. Bai. Badakin ondo izan zen. Bai. Hori da, arrano batek dortoka bat harrapatu eta eskiloren burua arrokatzat hartu zuen eta dortoka buruan jaurti zion. Behar bada burusoila zelako? Yeah. Ez dakit, filosofoen eta entzinaroko idazleen eta eskultura guztiak berdina dira, antza handia daukate. Bizardunak. Eta eskiloren bi topatu ditut, eta batean hilea zeukan da bestean ez. Claro, zahartzaro... Agian buru gogorra zelako, harri bat zela irutiztea. Filosofoak. Alare, arran hori zen, Seychell zirlean egoten dien dortoka erraldo egietako bat, o... Ez dakit, kontua da, bueno... Eta ondo botata. Hori, ondo botata, bai. Kontua da, urte batzu lehenago, azti batek, ez dakigu Delfoseko orakuloa edo beste batek, iragarri zuen eskilo etxe baten erruz hilko zela. Bueno... Eta nola baite ere, ez daiteke asmatu zuela, porque oskola dortokaren etxetzat jotzen baldin badugu, iragarpen zuzena izan zen. Etxea, teiatu gainera eruzitzaion. Bai, hori da. Etxe barruan egon gabe. Oen beste eriotza bat aipatuko dugu, eta errege baten eriotza.
Hori beti da Bai. pozgarria esango dugu. Bai, bizitza honetako, ez? Bai. Txikietako bat. Bai, Frantziako errege Enrique lehenengoa. Salbu Nafarrokoak noski. Bai. Ez? Oiek, bueno, oiek guria dienez, hori ez. Bai, inez pentsatzen ez, gara hontan ez. Gara hontan Frantziako erregeatzen Nafarrokoa erregea ere, bai. Orduan, venga, barrula. Bai, hori da. Zera, 1187ko irailaren 10ean. Eta balkoi batetik begira zegoen erregea, Pisako armada noiz iritsiko zain, Pisako delegazioa gelan sartu zenean, erregeak buelta eman zuen, eta estropezu egin zuen. Balkoiti bera erortzean zela, gorteko kide batek arropatik heldu zion. Pelikuletako, ez? Bai. Estena mitikoa, ez? Bai. Banoa, eta heltzen da norbait, eta txak, justo azken momentuan salbatu biteu. Bai, baino amaiera pixka desberdina da, ze gorteko kidea Scarlett izeneko nanoa zen. Badakizu gara jortan, eta geroago ere, uste Velázquezen meninetan ere bai. agertzen dira nanoak, ba hori, Scarlett nanoa zen, beraz, asko ze pixu gutxiago zeukan, erregearekin konparatuta, eta oso, ez, erregearen zerbitzari lehiala zenez, erregeari amaiera daño segizion, eta biak batera, hil ziren lurraren kontra jozutenean. Antitesia, salvamendu heroikoaren antitesia. Bai. Era bat. Bueno, beste kasu bat. Bai. 12. mendetik, 16. mendera joko dugu, eta Danimarkara. Tycho Brahe, daniar astronomo garrantzitsua izan zen. Kopernikoren ilargiari buruzko teoria betu zuen, errefrakzioi buruzko lehen taula osatu zuen, Johannes Keplerren irakasleari izan zen, eta gainera bere ikerketak lagungarri izan ziren gerora Isaac Newtonen gravitatearen teoria, garatzeko. Bazen nor. Bai, kontua da, garai hortan, eta oraindik ere kasu askotan, otordua amaitu baino lehen maila uztea, bai, leporatu izan diate. Bai, gara hortan irain larria omen zen, eta Brahe gainera gehiegi erateko ohitura omen zuen. Hori ere gaur arte heldu da. Bai, hori da. Eta orduko hartan ere, asko edan zuen. Kontua da, maian eseri baino lehen, maskuria ostutzea aztuzitzaiola. Burua ilargian zekan. Hori izango zuen, bai. Eta esan bezala, afarian zehar, edateari ekin zion, eta asko edan zuen, eta azkenean edukazio honen izenean, erabaki zuen komunera ez joatea, ez altxatzea, eta azkenean maskuria lertu zitzaion. Eta 11 egun geroago hiltzen horren ondorioz. Hori posible alda? Bai, posible omen da. En fin, curiosa. Baina, Tycho Brahe aipatu dugunez, aprobetxatu nahi dut, azken aldian bere inguruan agertu den berri bat komentatzeko. Eta gainera, gure eroi batzuei eragiten diena. Eluier, nola baitere, baina eluierra nahiei. Kontua da, aipatu dugu, astronomiaren alorrean egindako bidearengatik dela batez ere ezaguna Brahe, baina Estierne Borgeko bere laborategia. Hola da, Bai, ez da? Ondo pronuntziatu dut, ez da? Bere laborategia beste erema batzuetan ere jaruteko erabili zuela ikusi dute berriki, eta alkimian aritu zela, ez? Botikak topatzeko helburuarekin. Alkimia, zer dan, kimikaren aurrekari ez oso zientifikoa. Bai. Esan bezala, Estienne Borge lurpeko, Estienne Borge bere laborategia zen, lurpean zegoen, Oresun itxasarteko ben uartean, eraiki zuen. Bai. Laborategirik ez da geratzen gaur egun, baina Brahek erabilitako materialen arrastoak geratzen dira leku horretan, eta Karel Lund Rasmussen, Danimarkako hegoaldeko unibertsitateko fisika, kimika eta farmazia irakasleak aztertu ditu, esan bezala berriki, arrastoiek, eta azkenean helburua da bere jardunaz, alkimia jardunaz gehiago jakitea, ez? Eta hor topatu ditu nikela, kobrea, zinka, estainua, merkurioa, urrea, beruna, eta baita garai hartako zientzialarientzat ia ez ezaguna zen elementu bat ere. Wolframa edo tungstenoa. Oie dira metala dira, ez da? Bai, metalak.
Metala hasi zen. Metala hau. Bai. Tungsteroa de wolframioa, ia bi hitzak erabiltzen dira, eta badago lako debate moduko bat, Zinan- nik biak aipatuko ditut. Oh. Da, listo. V-bikoitz, ikurrera dauka, Bai, 74 zenbaki atomikoa, eta Juan Jose eta Fausto Elujarra nahiek isolatu zuten lehenengoz, 1783an. Baina, bi mendelenago, Brajek ere, bere laborategian, wolframa edo tungstenoa, eskuartean erabili zuela dakigu orain, eta gainera, etzela lehena izan. Mhm. 1556an, azken, hori da justo Brahe jaio zen urtea. Georgius Agricola, mineralogo alemaniarrak, Se zen guapoa, bai, Agricola, Bai. mineralogoa zen, eta agian nekazaria balitzo beto, ez? Bai, Georgius, ganera. Bai. Kristona izango zen. Bai. De Natura Fossilium liburuan esperimentu baten berri jaso zuen, eta estainua galdatzen saiatzen ari zela, ezoiko sustantzia baten formazioaz konturatu zen. Berak sustantzia horri Wolfram ditu zion. Bera jarri zion izena. Bai. Eta Erasmusenen, gaur egungo ikerlari horren ustez, litekena da Brajek agrikolaren lanean izatea, sustantzia horren berri, eta hortik abiatuta elementuaren propietateak aztertzen hastea, esan bezala, Elujarra nahiak, baina desenteren nago, berren nago, bai. Wolframa edo tungstenoa pixu handiko elementua da, metala, eta hain zuzen hortik datorkio bigarren izen hori tungstenoa suedieraz harri astuna, esan nahi duelako. Ez que Suedian metala asko gustatzen zaie, Bai, ez da? Dena lotuta dago. Bai. Horregatik izango da. Izango da. Metal astuna gainera, ez? Hori da. Eta azkenean propietate hori dela eta, hain astuna delako, elementu horrekin topo egin zuten alkimisten jakimina, seguraski piztuko zuen, elementuak. Baina egia da, wolframita, mineral horren jatorrizko, sustantzia horren, elementu horren jatorrizko minerala, ez da oso ohikoa naturan, eta orduan ez dakaguia esperimenturik horrekin egindako, wolframarekin egindako esperimenturen berri. Rasmussenek uste duela da, Brajek medikuntzarako erabilizuela, da, botika moduan erabilizuela, edo, baina, orain goz ez dakagu erantzun garbirik, eta badirudi, laborategi hartako materialak azertzen jarraituko duela, erantzun gehiago topatu asmoz, eta agian Elujarra nahi titulua arriskuan jarriz, ikusiko dugu. Elujar zubizea nahiak. Ni beti Elujar gora, Elujar bera, eta gero Logroñoko azien. Bai? Bai. Logroñon jaioak. Bueno. Baina aita eta ama, Ipar Euskal Herrikoak. Eta Logroño Euskal Herria bada, Ben Nafarroko regeak aipatu ditugula, zer da, herri osa. Ez bada gutarra ere bai. Hori da. Gertatzen da ez dakitela haiek. Hondik, Hori da, ez dira konturatu. Baina, bueno, piano. Kontua da, ja, Brajerekin beste digresio bat egin dugu, baina beste eriotza bat aipatu. Kakar eriotza eta ginen, Bai. Eta ez wolframaz. Politiko, filosofo, idazle, zientzialari, ingles oso ezaguna, Francis Bacon. Gozea pizten duen izen horietako bat. Bai, abizena. Hori da, abizena. Izena, bueno. Bai, Francis. Bere garaiko personaiarik esanguratsuenetakoa izan zen. Eta 1625ko bazkadondo batean, kanpoan ari zuen lurrari begira, bururatu zaion okela, aragia, luzaroan gordetzeko metodo bat. Beste bersio batzuk ere badaude, esaten dutena bidaiatzen ari zela, eta bere karroan edo mediku batekin zijoala, eta bien arteko eztabaidak sortu zuela apustua, seguro. Idea hori. Oso posible da. Ezetzatera Bacon, eta zozedein okelakin eola, hor kanpuan. Bai, Baconek etzun irugiarra edo txingarra hartu, oliasko bat erosi eta hil zuen, eta oliaskoa barrutik elurrez bete zuen. Eta elurpean oliaskoari begira geratu zen, nahi zuen emaitza lortzen zuen. Oliaskoa etzen izoztu,
baina beikon bai. Beikon gogorra, gatu zen, ez? Bai, irubiar izoztua. Berez etzen izozuta hil. Ja. Pneumonia harrapatuetan diken gutxitara hil zen, baina, bueno, esan ezakegu, bai, beikon izozuta hil zela. Hori bi galtzetin ez gazteatik. Horrengoan. Bai, hori da sekretua. Mitikoa. Bai. Ba, horregatik izango zen, bai. Hala, agur eta xolo beikon. Bai. Beste errege bat, beti ondoa dorkigu, gaina 20. mendera iritsi gera, gure ibilbidean. Alexandro Lehengoa Greziakoa eta Danimarkakoa. Alexandro Lehengoa, Greziako erregea, izendatu zuten, 1917an, aitak abdikatu ondoren. Guen dela gutxikoa. Bai. Egun urte. Bai. Berez, erregeak etzun, Konstantino Lehengoa erregeak etzun abdikatu bere kabuz abdikatzera behartu zuten, eta aliatuek gainera erbestera bidali zuten, Suitzara, eta semea jarri zuten errege, baina, bueno, txotxongilo edo txorimalo modura. Tu mi fai girar come fossi una bambola. Poi mi butti giù come fossi una bambola. Non ti accorgi quando piango, quando sono triste e stanca tu. Pensi solo per te. No ragazzo, no. Txotxongillo, txorimalo, bambola. Zer gertatu zitzaion gure Greziako... Ba, behin lorategietan txakurrarekin pasiatzen ari omentzen, eta txakurreta maskotatzat omentzeukan tximino bat. Tximino bat historian sartzen denean badakizu, zer gertatu behar da. Tximino bat edo gehiago, hainbat bertxio entzun ditut, bat maskotatza zeukara, eta beste bat, ba hori, lorategi zabalaietan tximinoak zeuzkatela. Han, solte. Kontua da, ba hori ez, borrokan hasi ziren, eta erregea tartean sartu zen, txakurra besteko asmoz edo, eta tximinoak koske egin zion, edo tximinoek koske egin zioten, ez dakigu zenbat izan ziren. Kontua da, zauria behar bezala tratatu ez, eta sendagilek ikusi duten zauria infektatu zela, eta hanka amputatzea zela irtenbide bakarra, baina inorretzen ausartzen txotxongilo izan arren, erregeari hanka mozten. Errege hanka zan. Bai. Kontuz, hori. Eta hori da. Eta bakizu, hasi zidan, bai zuk ez nik ezuk egintzazu, eta ez. Azkenean infekzioen ondorio ziltzen 1920an, 27 urte zituela. Bai, 27koen kuluban sartu zen. Hori da, antxe Jimi Hendrix, Janis Joplin, Amy Winehouse, bai, zera Nirvanakoa, Jesus. Kurt Cobain, bai. Brian Jones izan zen lehengoa. Tope, posatxe dagoan. Bai. Bi hankakin dago hoiekin, bai, hori da. Bitu galde dona. Azkar bizi eta gorpu edarra utzizun. Bai, segurazki Alexandro Lehengoa hola esan da, ez duzu ezagutuko, baina Espainiako errege familiarekin nahi ez lotura dauka. Bueno, lotura dauka errege familia guztiekin, ze da Greziakoa eta Danimarkakoa, eta gainera zera Windsorrekin, hau da, Inglaterrako errege familiarekin ere lotura daukate, eta gero honen iloba, Alexandro hau zen Sofia erregina merituaren osaba. Bai, intelektual hori. Bai, beraz Felipe Sigarnaren tio abueloa. Zen, bai, eta hori. Aita eta primuak, pues. Bai. Eta inola ere, lotur honekin ez diogu inola ere opa, bide beretik jutea Tximinori. Felipe Bigarrena eta Tximinori ere. Tximinoak ere Inolaz ere. Bai. Eta, bueno, ja 20. mendera iritsi gera, eta beste bikazu oso garaiki dauzkagu, agian personak ez dira ezagunak, baina batzutan heriotzak karma itxura hartzen duela demostratzen dute. I'm a man without conviction. I'm a man who doesn't know how to sell a contradiction. Come a chameleon. You come and go.
etzenekiela karma esaten dula Ez bestiak. karma, ez kamilion. Ba, karma kamilion. Karma kamilion. Bai, Oso zen polita. ba, karmaren kamelioia iritsi zaien gure azkeneko bi protagonistei. Karma txarra, pentsatzen dut. Bai. Karma oso ona. Lehenengoa Jeron Irving Rodale zan, janari organikoen gurua, janari organikoen aldeko mugimenduaren sortzailetako bat. Eta Rodaleek egindako adierazpenetako bat izan zen, adibidez, 100 urtetik gora beteko ditut lehenago taxi batek ez bana harrapatzen. Bueno, eske, hola jartzen zarenean, amaiera txarra izango seguro. Bai, baina taxi batek ez zuen harrapatu. Bueno, Ez. baina 100 urte zitun bete. Askoz publikoagoa izan zen. Ez, 72 urte zituela. Bueno, gutxinez, ez? Gerturatu zen pixka bat. Bizitzan zan gizona. Bai. Izan zen 1971ko urtarrilean, bai, Dick Cave Show, telebista saio ezagunean, elkarrizketa egin zioten, eta elkarrizketaren erdian bihotzekoa jota aulkian eserita hortxe zerraldo geratu zen. Eta ezen zuzenean? Etzen emititu. Saio bat zuten emititu. Ja. Bai, zen oso politikoki zuzena, agian... Ez. Eta agian janari organikoen aldeko mugimenduari etzion mesederik egingo... Ja. Bueno, 72 urte ondo doa, Bai, ezta? Bai. Sano janda, baina, bueno, bihotzak ere bere autonomia badu, eta nahi dunean gelditu itea. Irutzen zait, karmaren urrengo biktima gehiago gustatuko zaizula. A ber. Jim Fix izeneko. Bai, korrikalari edo izan zen. Eta Jim Fix korrika egiteko asmoz irten zen etxetik, egun batez. Izen abizen horiekin runnerra izango zen. Runnerra, edozein runnerrez. Runnerra hori, letra larriz. Bai? Baiz, 1970ko hamarkadan The Complete Book of Running, liburua idatzi zuen, eta esan daiteke dela runnerren modari hasiera eman zion liburua edo, bai. Eta lasterkasi, korrikasi eta berehala zerraldero hori zen. Eta aurreko asteetan 3 infartu izan zituela ikusi zuten gero autopsian, baina korrikalari inguruak ez zuen sintomarik izan. Ja. Ba, pues hoxe. Beste runner flipatu bat, ez? Horein ugaltzen nahi dien klase hori, ez? Nagore? Bai. Ez burpi batzuk egin eta 100 kilometro egitela? Ez, larun batetan bakarrik egiten dut, eta... bueno, bai. Eta gero gosariak konpentsatzen du, hori, korrika gaudutako guztia. Ni eriotze inozoen bilduma hortan, horitu naiz, beste aita santu hori euli bat hautik sartuta aitota izana. Adriano ez dakizen bagarrena. Bai, eski badaude, asko daude, batzuk aukeratu ditugu. Eta horrekan ikusi nuen bai, hori oso fan naiz, seguro berak ezekila, baina euskalduna zen, seguro Houdini. Harry Houdini. Azkenean hori ere karma izan zen, ez? Hori taberna batean, arrotu zen gizon artean, eta ez etzeman, nahi beste golpe eman niri atomenean. Eta gainera tartean, boxeolari bat omen zen. Eta pin pan pun, zandik egun butzutera, apendizita jota, ez du lora. Hortik ez duen ez egin eriotz horretatik. Karma. Bai. Karma. Karmak dio. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.